Ikasle greba deitu du gaurko ikasabertzaleak antolakundeak. Aiaraldeko egitaraua Laudion zentratu da. Dozenaka ikasle bildu dira goizean gaztetzean hainbat alorretako eztabaidei ekiteko. 100 gora lagun bildu dira jarraian egin duten mobilizazioan. Kuantitatiboki begira agian mobilizazioan ez gara jende asko bildu, baina kualitatiboki begira nik esango nuke eztabaidetan gauza produktiboak lortu ditugula eta bebai manifestazioan egunero borrokan gabiltzanok bildu garela eta hori oso garrantzitsua iruditu zait. Hemendik aurrera errebalietan zein orokorrean kanpo frogetan zentratuko gara. Oso garrantzitsua ikusten dugulako ikasleria guztia batzea honen kontra borrokatzeko.